Arratsaldeon guztioi, gu Urretxindorri ikastolako 5. mailako ikasleak gara. Orain nekazaritza buruzko pastoral bat aurkeztuko dizuegu. Prestaketa oso zaila izan da guretzat. Beraz, espero dugu gustatzea. Zelako rolloa Magdalena. Ya te digo, itxaron momentu bat. Bale, guai. Biak batera Iruñera jatean, Belasko kiesegi tendokitaniara. Zertara? Pockets full, Danny, selling ball, candy. Man on the macho like Randy. The chopper go out to for granted. This nigga pull up your bandit. Movie killers understand it. Nola zorete bilotar da! Ez dut entzute! Ba normal ondegotea, segu. Doztu ikastolako 6. mailakoek pastoral izugarria daukazuentzat. Mugikorra maite dut, dirua ere bai, nire kontra bazaude, emango dizut jai. Aitite eta mama, baserri zahar baten jabeak dira. Ez dute beren baserria saldu nahi. Aitor dinutegi gure txaldea, kendu nahi digu baina